Nik uste dut egitea esan, baindala egunetik egunera hobia, baindala urte batzuk baino hobia. Normala da, bakoitza bere bidea itxetik etorria eta helduera egoera batera, nola baiteko ezberdintasunen gainetik, ba, batzen gaitxuna oinarri izan dana, eta niretzako hori nahikoa da. Niretzan azkenean, nik beti biz izan dut alderdi bat erramienta bat bezala. Eta niretzako sekula ez da izan helburu bat alderdi bat. Niretzako helburu bat da ematia errixari bihar da bana, nola baita zerbitzia. Eta uste dut politikari zen lana hori izan beharko zala. Orduan, hortarako dauden erramienta dira partido politikoak, eta partido politikoen beste erramientako bat da koalizio bat. Eta niretzako bide berdina jorratu nahi dagoen jendeak inbiltzia, beti da positibua. Eta nik uste dut denborakin ikusiko dala, baina ondio politika itxen ere utzi behar jaku.